bi lagun atera ginen, eta bat itzuli izan, ni itzuli nintzen 14 hilabete eta gero, itzuli nintzen etxera, eta nire laguna etorre jarraitu egin zuen. Gaur egun Australian dago, ia errepidean. Lehenengo gauza, mapan kokatzea izango da, ez? Egiptotik atera ginean, El Cairotik. El Cairo, 11 milioi biztanle dituen moztua, ez? Baina galtzeko hiri ederra ere, oso interesgarria. Baina hirugarren egunerako birikia bezala dituzu. Eta ateratzeko gogoekin, ez? Txerrik bat hartu eta Sinai penintzulara abiatu ginean. Oso tokia proposa siesta botatzeko da mezquita, ez? Profetaren hitza irakurtzen duten bitartean, lokuruzka bota. Indarrak errekuperatu eta gero patioan handago, benetako giroa, bizitza ez, umeak, emakumeak, kanpoan. Konsulatuetara jungar zara, eta han eskatu, eta batzutan, batzutan borrokatu behar duzu, ez? Adibidez, Pakistan, Txina... Eta hori ez ari gustatzen, ez? Esaten ez egiten duzu hemen. Eta ezin duzu esan, txerringazoa zela, zureak egin du. Hemen, eta azken, Uzbekistaneko hiriburuan, hemen esan genuen, aterako ditugu Indiaraino behar ditugu biza guztiak. 9 egun eman genituen, bazen da, borrokatzen, guztira 27 bizita, uste dut izan zirela, eta azkenean borrokatzen eta diruarekin lortzen duzu. Ez da oso atzegina, baina nahiko tentsioa esaten duzu, eta espaldit lortzen izango etxera itzuli behar naiz. Baina azkenean guztiak lortu genituen, eta oso gauza bitxia gertatu zitzaigun. Ez dakit, tentsioa batik edo, eta bisa guztiak genituenean pasaportean, ez duzu ezin izuko, baina estiroia eman duen.